Kaixo bigarren DBH-ko ikasleak, ongi etorri teknologiako mekanismoen gaira. Liuntzetan naiz eta gai honetan makina sinpleak ikasiko ditugu. Bideotutorial honen bitartez gai hau lantzeko erabiliko dugun biltegi digitala erakutsi nahi dizuet, eguneroko erabileran arazorik ez izateko eta erraztasunarekin nabigatzeko. Erabiliko dugun biltegia Google Sites-ekin egina dago. Orduan, bideoaren helburua biltegia nola erabili jakitea da. Lanean hasi baino lehen, biltegiaren atalak komentatuko ditugu. Ikusten duzuenez, 3 atal ditugu. Orri nagusia, aurkezpena eta aurkibidea. Aurkibidearen barruan 4 kategoria aurkituko dituzue. Orri nagusian lehendabizi egilea, izenburua eta ongi etorri bat duzue. Ondoren, bideo tutorial hau aurkituko duzue, hemen txertatuta. Oso gomendagarria da ikustea biltegia nola erabili jakiteko. Edozein zalantza badaukozue, nire maila hemen duzue. Azkenik, gaiaren informazioa aurkituko duzue. Institutoa, maila eta gaia. Aurkezpena biltegi honen egilearen informazioa eta biltegiaren helburuan irakurriko duzue. Aurkibidean klikatzean biltegiaren kategoriak azalduko dira. Kategoria bakoitzera joateko 2 bide daude. Hemen sakatu, klik bakoitzean, edo zuzenean aurkibidean sakatu eta atalan klikatu. Lehenengo kategoria aurrez aurreko ideiak da. Hemen, 3 bideo aurkituko dituzue, makina sinpleak zer diren jakiteko. Bat gazteleraz da. Bideoekin batera, Presin egindako aurkezpen bat ere txertatu dut. Edukien egileak estekon ondoan aurkituko dituzue. Bigarren kategoria ariketak nola egin da. Hemen, 3 bideo aurkituko dituzue palanken, engranajeen eta poleen ariketak egiten ikasteko. Bideoekin batera, Excel dokumentu bat txertatu dut laburpen batekin. Hemen ere edukiaren egileak agertzen dira. Hirugarren kategoria bakarka egiteko ariketak dira. Hemen ariketak egiteko dokumentuak aurkituko dituzue. 2 palankena, 1 engranajena eta azkena poleak eta uhalen ariketak. Azkenik, 4. kategoria errefortzurako ariketak da. Hemen ariketak egiteko esteka gehiago txertatu ditut. Naiz eta errefortzurako ariketak izan, oso gomendagarria da kategoria hau egitea. 4 ataletan banatuta dago. Lehenengoa, zer makina sinple ikusi duzu? Hemen 2 jolas online egiteko dituzue. Bigarrena, palanken ariketak. Hemen galdetegi bat online egiteko aurkituko duzue. Hirugarrena, engranajen ariketak. Hemen jolas bat ere aurkituko duzue. Eta azkenik, ariketen txostena orokorra. Hemen dokumentu interesgarri bat ariketa askorekin. Palankena, engranajeena, poleena. Eta hemen bukatzen da bideo tutoriala. Eskerrik asko zuen arretagatik. Lagungarria izatea espero dut. Eta has gaitezen lanean. Animo!